Maia eta Marti 12. atala. Klima aldaketa. Gizakia abere bitxia da, berezia. Errealitatea ukatzeko ahalmen handia dauka, gertakari argi eta finkoen aintzinean ere. Aldaketa klimatikoaren aurrean hori da, ikusten duguna irratiak eta telebistak pizten ditugunean. Batzuen arabera ez da deus pasatzen, dena imaginazioak sortu burbuila mental bat da, eta besteak ari dira atzera tiraka kontsumo gehiago eta debeku ekologiko gutxiago behar dela aldarrikatzen garapenaren izenean. Anartean, gutarik ezain ugun, jadanik jende askok pairatzen ditu aldaketa klimatiko horren ondorioak, uholdeak, sutoeak, lur jauziak, pandemiak, goseteak, lehorteak, urrakanak, temperaturen gorakada inhumanoak, etxe eta langabeziak, emigratzeko premiak. Zerrenda, orrialdearen azken legoraino luzatzen ahalda. Bainan badirudi ez behar hauek jende pobrea, Europaz kanpokoa, eta horregatik gutxietxia jutzen dutela. Ukamen maila indartsua da gure artean, eskuineko eta eskuin muturreko politikarien partetik bereziki. Jendartearen zati kontserbadoreenaren alde egiten dute beti. Energia fosila saltzen dutenen alde, nekazaritza industrialaren alde, sortaldeko bizimodua negozia ezina dela erraten dutenen alde. Baina seguraski, horiek ere, ehunka kide arrunten gisara, alde egin beharko dute larritasuna areagotuko denean, areagotuko delako.